Orduan alde batetik badaukagu bai azalpen teorikoa, Rutherfordek garatutako formula, eta gero bestaldetik daukagu datu esperimentalak, Geiger eta Marsdenek lotutako datu esperimentalak. Orduan bada garaia biak lotzeko. Hementsa dagoen grafika honetan, adierazten da ardatz honetan, daukagu sakabanotako partikulen kopurua, eta adierazten da hause desbideraketa anguluen funtzioan, hau da, titaren funtzioan, gradutan adierazita. Puntuak dira datu esperimentalak. Eta lerro jarraitua da Rutherforden formula zuzenean jarrita. Ikusten zuen ez, doiketa da perfektua. Naiz eta Rutherforden formula hausia ateratzeko bilketa batzuk egin behar izan zen, ikusten zuen ez, nahiko, itzelesko doiketa perfektu bat da. Horrek itzelesko konfidantza ematen zuen Rutherfordek proposatutako eredu atomikoari, non karga positibo guztia zentruan kokatzen zen, nolabait puntu batean. Gero badaukagu beste emaitza esperimental hauek aztertuko ditugu orain. Kasu honetan hartutako xafla ez da aurrea, baizik eta berunezkoa, hementsa daukagu zenbaki atomikoa eta pisu atomikoa, eta kasu honetan ardatz honetan adierazten da berriro sakabanotako partikulen kopurua, baina desbideraketa angelu finko baterako. Hau da, tita angelua finkatzen dugu eta hortxe jartzen dugu. Detektagailua tita da 60 gradukoa. Eta aldatzen dena da alfa partikularen energia. Hementsa daukagu alfa partikulen energien funtzioan daukagu tita honetarako zenbat partikula joaten diren desbideraketa angelu honekin. Alfa partikulen energia megaelektroivoltetan dago adierazita. Berriro hementxe puntuak dira datu esperimentalak eta puntudun lerro hau da Rutherfordek garatutako formula. Beraz, hemen mesua pixka diferentea da. Ze alde batetik gutxi gora bera, 27,5 megaelektroivolt baino bajuagoko energietarako doiketa da perfektua. Baina alfa partikulen energia 27,5 megaelektroivolt, baina handiago denean, orduan ja nahiko itzelesko aldea dago. Orduan, alde batetik, zeo zer esan nahiko du honek, ze alde batetik doiketa perfektua izatea, energi bajuetarako, horrek esan nahi du, zuzena dala Rutherforden formula hori. Baina energia altuetarako, zeo zer gaizki dago. Zer da gaizki dagoena? Zenbait energia odio izan, alfa partikula energia zenbait altuago izan, orduan alfa partikula hori gero eta gehiago hurbiltzen da nukleora, bai? Orduan, egingo duguna izango da aztertu zein den adibidez, hasteko zein den talka parametroa. Talka parametroa zuzenean dago erlazionatuta, tita desbideraketa angeluarekin, bai? Orduan, gogora ezazue zein den B talka parametroa eta tita desbideraketa angeluen arteko erlazioa, orduan zuzenean hortik atera dezakegu B dala D zati B, D da polarretan adizatako ibilbidean agertzen zen parametro hori, non hortxe agertzen den alfa partikulak duen energia, eta baita alfa partikularen zenbaki atomikoa, eta kasu honetan beruraren zenbaki atomikoak agertzen diren, bider kotangente, tita, kasu honetan 60 gradu, zati B. Beraz, datu guzti hauek ezagunak dira, eta hementxe ordezkatzen badugu, ateratzen den talka parametroaren balioa da 12, ateratzen dana da 7,4 bider 10 ber minus 15 metro. Beraz, ikusi ze distantzia txikia ateratzen den. Konparazazue atomo batek duen tamainoarekin. Beraz, gutxi gora atomo batek duen tamaino, baino 10.000 aldiz txikiagoa. Hori talka parametroari dagokionez. Baita aztertu dezakegu zein den distantzia minimoa. Hala, zein den alfa partikula eta nukleoen arteko distantzia minimoa baldin eta alfa partikulen energia 27,5 megaelektroivoltekoa bada. Eta zuzenean horretarako hartu dezakegu hementxe daukagun erlazioa.
R minimoa eta beren arteko erlazioa. Kosinu B bider kosinu tita biren, minus bat zati sinu tita biren. Zuzenean tita horren balioa da 60 eta kasu honetan bakarrik egin behar duguna da ordezkatu beren balioa ontxe lortu dugunarekin eta ateratzen zaiguna da 12,9 bider 10 ber minus 15 metro. Orduan zer da hemen ikusten berriro zenbaki txikia ateratzen den. Orduan zer da hementxe gertatzen dana? Nola interpretatu egin zuten hementxe dagoen desbideraketa hori? Honen arabera, energia honetarako, alfa partikula hasten da nukleoa ikusten. Horrek esan edu asko hurbiltzen ari dala nukleora, eta orduan nukleoak ukasian hartutako Rutherforden formula hori lortzeko aplikatutako hurbilketa, nukleo deskribatzeko hurbilketa da nukleoa puntuala dala. Baina nukleoak badauka bere tamainoa, zer esanik ez, arbuiagarria dana. Baina alfa partikula energia handikoa bada, eta asko hurbiltzen bada nukleora, orduan bai kontutan hartu beharko dugu nukleoaren tamaina hori. Eta dirudienez, energia honetarako, nukleoa puntualtzat hartzeak ez da hurbilketa ona. Eta honek beraz, bi hauek, bai talka parametroa eta R minimo horrek, ematen digu nukleoren tamainaren neurria. Eta era horretan interpretatu zuten, segurazki nukleoaren erradioa, izango da R minimo hori baino pixka bat txikiagoa, eta talka parametroa baino pixka bat handiagoa. Beraz, honen arabera, interpretatu indezakegu, nukleoaren tamaina dala, horren magnitude ordena dala 10 ber minus 14 metrokoa. Orduan, lehen esan dugunez, atomoen neurria Armstrong batekoa bada, gutxi gora bera, nukleoen neurria da 10.000 aldiz txikiagoa. Izatez, badago unitate bat, dago Fermi bat deitzen dana nukleoen neurria dirazteko, eta Fermi bat da femtometro baten berdina, hau da, 10 ber minus 15 metro. Beraz, hementxe dagoen desadostasun honek ematen du baita informazioa. Ematen zuen nukleoaren neurriaren informazioa. Eta aldi berean ere konfirmatzen zuen Rutherfordek proposatu zuen nukleoaren eredu hori. Non nukleo oso txiki horretan karga positiboa konzentratzen zen, eta ematen du baita zein den nukleo horren tamainaren informazioa, ze txikia den nukleoa. Berez, nolabait, hementxe dagoen Rutherford eta Geiger eta Marsdenek egindako esperimentu horren interpretazioak eta hori ulertuz, nolabait konfirmatzen du Rutherford berak proposaturiko eredu atomikoa. Non karga positiboa nukleoan konzentratzen den, nukleoaren tamaina oso txikia dugu, honen erradioaren magnitu ordena 10 ber minus 14 metrokoa dugula, eta horren inguruan, berak proposatu zuen elektroiak orbitetan biraka egon daitezkela nukleoaren inguruan, elektroiak ditugula, eta atomoaren gutxi gora berako neurria Armstrong batekoa izanik. Zer esanik ez, ikusiko dugun bezala, honek eredu atomiko hause ez da erabat definitiboa, honek baditu bere arazoak. Esate baterako, elektroia biraka egonik, azeleruta egongo dira, eta azeleruta dauden gorputzak erradiazioa igortzen dute, eta erradiazioa igortzen badute, orduan hauek bere energia galtzen joango dira, eta azkenean nukleoaren kontra joko dute. Horrek esan nahi du, elektroia hauek ez direla egonkorrak izango, orduan hori arazo bat da. Eta ikusiko beharko dugu, orduan konpondu nola, konpontzen den arazo hori. Beraz, horren gainean beste nolabait zehatzagoa den edo beste egokiagoa den beste eredu atomiko baten beharra bazegoen.